Kaixo, gaurkoan nire gai favoritutako bat ezitzen goizuet, eta hau da Telestreet mugimendua edo Telestreet izpiritua ditzen dio dana, gero ulertuko ez zergatik. Orduan, zer da Telestreet? Bueno, nik Bolonian kokatuko eten movida bada, bale? Bolonian kokatuko bere hasiera, Italian. Naiz da, konpartitua dan, hainbat lekurekin, da Bolonia da horietako bat. Bolonian irrati libre bat zegon, Radio Alice deiturikoa, eta 2000 garren hamarkada hasieran ematen da kointzidentzia bat. Alde batetik, ohiturak aldatzen dira, telebistak indarra hartzen du, irratiaren kaltetan, bestetik, teknologia merkeago dago, eta azkenik, Berlusconi iristen da boterera. Bueno, igual hori garrantzitsuna, baina, bueno. Berlusconi momentu horretan, Italian, Mediaseten jabea zen, okerrez banago, boterera iristerakoan, bera da, telebista pribatu oso garrantzitsu edo garrantzitsuenaren jabea, ez dakit oso garrantzitsu edo garrantzitsuena. Eta aldi berean, telebista publikoa bera kontrolatzen du. Zu balin bazea, telebista pribatuaren eta telebista publikoaren jabea, eta telebista publikoari kentzen bai zu balioa, jendea gelditzen da telebista pribatuarekin, osea zurea. Eta telebista pribatuaren kontrola ez duzu galtzen, telebista publikoarena galdu ezakezu, telebista pribatuaren ez duzu galtzen. Orduan pertsona batzuk esan zuten, aizu, eta egiten balin badagu telebista bat, auzo telebista bat, hemen? Eta sortu zuten, usteet, 1000 euro ziala, 1000 eurorekin prestaziteken telebista bat emitituko zuna hainbat metrotan, ez dakit 200 metro edo horrela, orduan, ez eukala horregatik auzo telebista, ez? Porque ezintzun askoz urrutiagora iritsi. Eta denbora batean, txampiñoiak bezala hasten dira sortzen. Pila bat hasten dira sortzen. Eta sortzen dute sare bat. NG Vision uste ditzen zala, beti konfunditzen ez, baina uste NG Vision ditzen zala. Orduan, sare horretan zer egite dute? Sare horretan partekatzen dituzte artxiboak, bideoak. Orduan, ni naiz, imaginatu, ez dakizkit hiri asko italiakoak, barkatu nazue, Erromakoa. Vale? Erroman dago, ez dakit, manifestazio bat, dago kontzertu bat, dago hitzaldi bat berdin dizer. Grabatu iten dut. Sartzen dut sarean. Boloniako ekartze dute eta emititze dute. Orduan, sortu zuten modu bat, kontrainformazioa, esaten zitzaiona momentu horretan, kontrainformazioa edatzeko Telestreet sarearen bidez. Superpotente iruditzen zait movida. Gero, internetera ere pasatu zen, eta orduan asistian sortzen horrelako burbujatxoak interneten telebista funtzio betetzen zutenak, baina igual komunitate konkretu batentzako eta horrela. Neri asko gustatzen zaiteena, ez dakiten interneten bakarrik izan zen edo ez, izan zen San Francisco auzoko, Bilboko San Francisco auzoko telebista. Deitzen dela Amatau telebista, eski iruditzen dut, osea, izena da epikoa. Telebista bat deitzea Amatau telebista, osea, piztu Amatau telebista. Nire ustez, gauza bastante garrantzitsu bat, greba orokorra telebista izan zen. Eta zer izan zen greba orokorra telebista? Eta nire ustez, hemen jartzen da interesgarri bukaeran kontatu nahi eten erako. Greba orokorra telebista izan zen, garai ultramobilizatu batean, komunikabidek ematen ez zioten espazioa, interneten asmatuzun mugimendu bat. Hau da. Gogoan eta adibidez, greba batean, gogoratzen nahi izan zala justo nire herriko festetan, porque egon nintzen jendeari leta ematen, eta inorrek izan kasu egin. Hori, nire herriko festetan, osea, ekainaren 30 edo horrela izango zen greba, egon zen jendea herrietan bideoak grabatzen, eta bidaltzen zituen bideoak leku zentralizatu batera. Orduan, leku zentralizatu horretan, zeuden kazetariak eta frikiak, eta egin zen informatibo bat 4 hizkuntzatan. Herri ekimenez. Ez egon besterik, guantolatzen gara, eta egiten dugu. Informatibo bat
2009 marrolako zerbait. Informatibo bat interneten 4 hizkuntzetan Euskal Herriko leku pila batetako bideoekin. Eski hori oso potentea da. Eta iruditzen zait, gaur egun azten ari zaigula nola funtzionatu duen gure herriak. Orduan, zer gertatzen da gaur egun? ETB ez baute ematen zerbait, kexatu iten gehala. Baina ez gara antolatzen hori aldatzeko. Ez gara antolatzen esateko, bale, baguk ingo dugu. Eta iruditzen zait hori berreskuratu beharra dagoela. Kasu superinteresgarria ez neukala pentsatua sartzea bideo honetan, baina superrelevanta dana eta oso egokia dana hemen sartza, eta atzo elkarrizketa batean gogoratu nintzela, Mikeletz TV. Mikeletz TV, bueno, eske junda izenak aldatzen porque jundia izten. Mikeletz TV, Almogaber usteet izan zela gero, Despertaferro, bueno. Ekimen katalan bada. Ekimen katalan honen asmoa, katalanezko ikusentzunezkoei ikusgarritasuna ematea da. Ez derrigor katalanez sortuak, baizik eta bikoiztuak eta bar baitare. Orduan, zer egiten zuten? Bueno, basikamente, Twitch kanal bat sortu zuten, programazio bat egin zuten, eta jartzen zituzten egunean, ezagizen bat pelikula, ezagizen bat telesail katalanez, zuzenean. Orduan, jendea sartzen zen, katalanezko marrazkiak ikusi zenitzaken, telebista bat gehiago izango balitz bezala. Honen helburua etzan aberastea. De hecho, monetizazioak enduta zeukaten. Honen helburua ezan ekintza politiko bat egitea nola itxateko, baliatzen gustatzen zitzaiena katalanezko ikusentzunezkoak. Eta orduan, katalanezko ikusentzunezkoekin gozatzen, esatea jendeari, eta guzti, eta gure zaletasunak zer, nun dago gure espazioa, nun daude katalanezko gauzak. Gaur, Mikeletz TV sortu zanetik, honea, askoz gauza gehiago daude katalanez ikusgai. Eta, egin batean, ez dakizen batean, baina egin batean da hoiei esker. Honen fondoko filosofia zein da, pixka bat esatea, erakundek ez baute egiten, nik egingo ez, baina egingo da. Existituko da, espazio hori existituko da. Eta TikToken horrek nola funtzionatu dezake? Bueno, TikToken nik ikusten dut, egia esan, nik ikusten dut ekimen hau askoz globalago ez bakarrik TikToken zenteratzeko. Baina TikToken ere badauka aldaera bat, eta zein da? Pues, sortzea mikrotelestritak, gai ezberdinen inguruko zaletasun fokoak, eta gai ezberdinen inguruko zaletasun foko horiek guztiak elkar konektatuak egotea, eta batak besteren berri eukitzea. Bate gantxilari buruz hitz egingo du, besteak mendia juteari buruz, besteak buztinarekin gauzak egiteari buruz hitz egingo du, eta besteak hitz egingo du nizterak ezari buruz. Euskal Herriko herriak ezagutzari buruz. Saria nere buruan kanal guztiak zein izan dian asmatu dezuen entzako. Ez da berdina, eta segurenik hau da bideoa egitera bultzatu nahuena. 5.000 kanal egotea euskeraz, eta 5.000 kanalak elkar rekonozitzea. Elkar rekonozimenduak egiten dulako aliantza. Eta aliantza da behar duguna. Azkenen da sarea egitea eta komunitatea izatea bateratua. Zein da gure komunitatea? Gantxilaren komunitatea, baina baita ere euskal komunitatea. Zein da gure komunitatea? Mendira jutea gustatzen zaigun non komunitatea, baina baita ere euskal komunitatea. Zein da gure komunitatea? Ulertzen, ez? Zer nahi etena. Eta horregatik iruditzen zait interkonexioa oso garrantzitsua dela. Eta hori zen nire bideoa. Así que hori. Que sea gutxio eta telestrit gehiago.